Baina orain, altza aldera goazgu, Donostiako altzara. Altza garai batean herria zen, gero irentsi egin zuen hiriak, eta Donostiako auzoa da orain, baina beti gorde du halako izaera sendoa edo berezia, esan dezagun. Altzako kulturetxeko liburutegian, Casares etxean, zerbitzu berria jarri dute martxan, Altzako tokiko bilduma. Maixar Iziaga izan daan, gaia guretzat sakontzen. 1951 urtetik ona, Altza Donostiako auzoa da. Auzo haundia gainera. Kulturetxeak hartzen duen eremua hartuta, 25.000 biztanle ditu Altzak. Eremu historikoen arabera berriz, ia 60.000 biztanle izango lituzke. Mende honen hasieratik izugarri hasi da Donostiako auzo hau eta 1940 urtetik aurrera emigrazioak bete zituen Altzako kaleak. Auzo honen historia bildu nahian erdigalduta zeuden dokumentuen bilduma egin berri dute Casares kulturetxeko liburutegian. Altzako tokiko bilduma edonork kontsulta dezake. Eta ez hori bakarrik, Altzako bizilagunek etxean, bazterren batean edo kajoiren batetan paper zaharrik, dokumentu zaharrik edo fotorik baldin badaukazue zuek, altzarrek batez ere, ona ekarri dezakezue bilduma hori sendotzeko eta azken finean bilduma horretan sartzeko. Ez da horrela, Amaia? Bai, zen bilduma ez da bukatu den gauza bat, baizik eta orain berraikitzen dugun kontua da, eta esan behar dugu zuen dokumentuak bueltatuko dizkizuegula, guk kopia besterik ez dugu nahi, beste altzatarrok horren kontsulta egin dezaten, baina originala beti zuen eskuetan geratuko da. Bai, Amaia, hau nolabait esateko gauza berria da, artxibo edo bilduma egiteko era berri bat da, liburutegietan ez dagoena, zuek nola sortu duzu, nondik etorri zaizue ideia hau? Guri, ideia sortu zitzaion duela urte batzuk, orduan hemen zegoen liburuzainari, Patxi presari, baina nolabait oportunidadea torri zaigu hemen Altzako historia mintegia izeneko talde bat dagoelako, eta beraiek, 11 lan egin dituzte, mapak, liburuak, ibilbedeak, eta lan guzti horiek egiterakoan materiale pila bildu zuten, bai argazkiak, bai dokumentuak, eta ikusirik guzti horiek genitula eta posible zala horiek publikoari eskaintzea, bi gauza horiek batuz izan da lortu degula hau martxan jartzea. Adibidez, Alfonso Amairugarrenak Altzara eginiko bisitaren argazkia edota Tejero koronelak apaizari bidalitako gutuna ikusi nahi badituzue, Casareseko liburutegian dauzkatzue eskura.